Begiratu. Hau da, zenbaki hamartar bat, horrela dirazten da. Normal ez dugu jartzen da. Horren balioa nondik ateratzen da. Hau da, bat bostiru, baina balioa da, €150. Nondik ateratzen da hori? Begiratu, oso horrezela. Hone daukate posizioak. Hau da, 0, 1 eta 3. Hau da, honen balioa da 3, honen balioa da 5, honen balioa da 50, eta bat honen balioa da 100. Zergaitik, behiratu. Hiru da zenbaki. Biderkatzen da, bider 10. Ze hori da, gure oinarria. Sistema hamartarren gaudelako. Eta gero, posizioa. Hau zenbata, hau da, bat. Edo zein zenbaki. 0 da bat. 3, 1, 3. 5. Gehi. Bider 10. Posizioa da bat hemen. Berdin horrekin, bat bider oinarri 2, hau da, Orduen, honen balioa zenbata? 150.